hasiko gara, Ruiz de Viñaspre bisitatuko duguta. Upategiak elikagaien enpresak zuzentzeko programa aurreratuan hartu du parte. Albistegian Zarautzaldera joko dugu mahasti arteko lasterketa ikusteko, Talai Berri txakolindegiak antolatzen du. Marianek bere zeramika lantegia aurkeztu digu Gasteizen. Zeramika lanak sortzeaz gain, zeramikako eskolak ere ematen ditu. Arrazolan amaituko dugu, Anbotoren oinean. Egoitza abeltzain gaztea da, hainbat arraza hazten ditu eta abeltzaintza estentxiboa hautatu du. Elikagaien enpresak zuzentzeko programa aurreratuaren 7. edizioan diplomak banatu zituzten Arkautin. Programa honek elikagaien enpresa txikietako zuzendariak prestatzeko balio du. Izan ere, prestakuntza behar dute. Edizio honetan parte hartu duten 20 kideetako bat, Arabako Ruiz de Viñaspre upategia da. Upategia bisitatu dugunean, eguraldi zakarra egokitu zaigu. Ia ez da ikusten Guardiako aldezarra. Ainhoa eta Jaione aizpak 2013an hasi ziren bertan lanean, eta Ruiz de Viñaspre upategiko 4. belaunaldia dira. Somos una bodega... Familia upategia da gurea, eta 1910 urtean hasi ginen ardogintzan. Lehen gure familia mahasti zaintzan aritzen zen, eta beti izan ditugu mahastiak. 4. belaunaldia gara, eta 2007 geroztik gaude instalazio hauetan. Ainhoa eta biok 2013 urtearen amaieran sartu ginen familiaren negozioan. Del 2013. Ainhoak eta Jaionek eta Txaro eta Julian gurasoek egiten dute lan Ruiz de Viñaspren. Gurasoak pozik daude, euren lan gogor baina politak, alabengan jarraipena duela ikusita. Desahogo, espero, tranquilidad, pues... Gure aurrekoek ahalegin handia egin dute upategia aurrera atera nahian. Esku faltarik ez dago. Beraz, alde horretatik lasai gaude. Egia esan, etxekoen eskuak bezalakorik ez dago. Gure arbasoek egindakoa zarro gaude. Sentimendu hori ezin hobeto ulertzen dugu. Haien borroka eta gurea, borroka bera data. Haiek borroka egin zuten, eta orain gure txanda da. Y nosotros seguimos peleando. Ardo mota asko egiten dituzte, erreserba handi bat barne, eta hori ez da ohikoa tamaina txikiko artisau upategietan. Haien urteko ardoa ere altxor hutsa da. Ekoizpenaren zati hon bat kanpora doa, Ingalaterrara, Txinara, Venezuelara edota Belgikara. Vendemos los vinos jóvenes. Ardo gazteak, ardo beltzak eta zuriak, ardo onduak, erreserbak eta erreserba handiak saltzen ditugu. Familia upategi txiki batean ez da normala erreserba handiak egitea. Upategian bakarrik 5 urte igaro behar dituzte eta. Goimailako 2 ardo egiten ditugu. Batak, Delirio de Ruiz de Viñaspre du izena. Upategiko onena da. 120 urte dituen Elbilarreko mahasti batean du jatorria. Enologiaren harribitxi bata. Honelako oso gutxi egiten ditugu. Eta ez urtero, baina beraz oso harro gaude. Estamos muy orgullosos. Abra elkarteko gainerako upategien antzera, Ruiz de Viñaspre upategiak ere kalitate honeko eta etxeko ardoak sustatzen ditu. Ekimen hoietako bat, A zigilua da, Arabako hegoaldeko ardoak identifikatzen dituena. Es darle una... Etiketan, Arabako ardoaz eta tokiko ardoaz gain, horien arteko batasuna ere azpimarratu nahi dugu. Kontsumitzaileak jakin dezan, marka hori daukan ardoa, Arabako ardoa eta elkartearen ardoa dela. Es vino Alavés y vino de la asociación. Jaione eta bere ama Txaro elaborazio gunean daude. Ondoko gune batean ardorik onenak edukitzen dituzten kupelak daude.
Ruiz de Viñaspre upategiaren ardorik landuenak hortxe jaulkitzen eta ontzen dira. Andelen eremuan, euren autore ardoetako bat dastatu dute nola evoluzionatzen duen ikusteko. Ardo horreta zarro daude. Vino de la cosecha 2024. 2024ko uztatik ateratako ardoa da. 100% tempranilloa. Elbilarren dauden 3 mahastitan du jatorria. 2 hartzidurak eginda dauzkat, eta hurrengo egunetan upel batera igaroko dugu. Ontze nahas dadin. Kolore bizia du, egin berria da, baina fruta asko du. Upelean ontzeko beharrezko estruktura du. Mahatz hautatuekin egina, gure 2 autore arduetako bata. Eta horrela aterako da merkatura. Que es uno de nuestros 2 vinos de autor que hacemos. Kanpoan inausten amaitzen ari dira. Inausketa urteko lehen lana da eta hurrengo uzta markatzen du. Ruiz de Viñaspren 20 hektarea mahasti lantzen dituzte eta 190 tempranillo barietatea da. Ahora estamos en la... Oraindik inausten ari gara. Amaitzeko gutxi falta zaigu. Beste aste bat edo 2 gehienez. Eguraldiaren arabera. La climatología que nos deje el tiempo es una tarea de las más importantes. Mahastiko lanik garrantzitsuenetako bata. Mahastiaren emankortasuna baldintzatzen duelako. Beraz, erne ibiliz eta poliki-poliki egin behar da. Y con cabeza. Mahasti eta upategi lanez gain, bulego eta izapide lan asko egin behar dira. Txarok eta Jaionek eskaerak eta ohiko izapideak antolatzen dituzte. Nekazaritza elikagaien enpresa txiki batean ondo prestatuta egotea zeinen garrantzitsua den kontatu digu Jaionek. Desde bien Txikitatik ikusi dugu eguneroko lanak nolakoak diren. Eta upategian sartu ginenean, mahasti zaintza, ardogintza eta enologia jorratzen zituen ikastaro bat egin genuen hazi erakundean. Beste ikastaro batzuk ere egin ditugu. Dastaketak, ingeles teknikoa, gure burua etengabe prestatzen beti. En continua formación. Ruiz de Viñasprek alegin handia egin du elikagaien enpresak zuzentzeko programa aurreratuan parte hartzeko. Bertan gai asko jorratu dira, hala nola marketinga, salmentak, finantzak, lidergoa, garapen pertsonala eta logistika. Para mí el curso ha sido muy positivo. Han sido 4... Niretzat ikastaroa oso positiboa izan da. 4 modulu zituen. Marketinga eta salmentak, finantzak, giza baliabideak eta logistika. Gurea bezalako enpresa txikien kasuan, zuzendaritzaren arlo guztiak jorratu behar dira. Horregatik da garrantzitsua arlo guztietan prestakuntza ona izatea. Ardoa egiteko prozesua kontrolatzen ikasten duzulako. Baina zeregin horiek guztiak betetzen ikasi behar da, jarduera oso aurrera aterako bada. Guztira, 20 enpresa izan dira, erabat desberdinak. Batzuk txikiak eta beste batzuk ertainak, hainbat sektoretakoak. Sectores, en el caso de bodegas, sí que estábamos... Upategien kasuan, 4 edo 5 ginen. Esperientziak partekatzea gustatu zaigu. Gainera, prestakuntza ez ezik, denbora ere partekatu dugu beste batzuekin. El resto del tiempo que compartes con la gente. Gure herriko nekazaritza elikagaien sektoreak prestakuntza behar du, merkatu zailetan lehiakorragoa izateko. Ruiz de Viñasprek eta horren moduko enpresek kalitate honeko ardoak ekoizteaz gain, badakite oso garrantzitsua dela merkataritzaz, salmentaz, logistikaz eta lidergoaz jakitea. Igandean Zarautzen 6. mahastikrosa izan zen.
Parte hartzaileek 7 kilometro eta erdiko ibilbidea egin zuten paisaia paregabe batean zehar. Talaiberri txakolindegiak antolatuta Zarauzko udalaren laguntzaz. Lasterketa berezia da eta 2 helburu ditu. Getariako txakolina ezagutzera ematea eta mahastien inguruko kirol esperientzia hau partekatzea. Esan genezake balantze oso positiboa izan deula, ze dortxal guztiak amaitu dira, eta euskila atea zaigu, eta gero karreran ondoren amaiketako bat eskaintzen du kalitateko produktuekin. Eta goaldi honekin eta pentsatze dugu jende asko etorriko dela, así que, balantzea oso positiboa. Ikusleek zein parte hartzaileek talaiberri txakolina eta kalitate honeko produktuak dastatzeko aukera izan zuten. Beti bezala, benetan arrakastatsua izateaz gain. Txakolina eta kirola batzen dituen festa ederra ere izan zen. Marian Korres 1986an hasi zen zeramikagintzan. Gasteizen du lantegia, erdialdean bertan, San Prudentzio kalean alegia. 2 buztin mota lantzen ditu, arrunta eta zuria, loza buztina deitua. Pues en este taller trabajamos... Lantegi honetan, temperatura baxuko buztinak lantzen ditugu. Que es el barro de alfarería. Oiko buztina eta loza buztina, edo buztin zuria. Orain loreontzi baten oinarria egingo dut, ondo iruditzen bazaizue. La base para hacer un tiesto, parece. Marian loreontzi bat egiten hasiko da. Piezaren oinarria izango den zirkulu bat prestatzea da lehen urratsa. Entonces me corto. Oinarria moztu. Y ya entonces empezamos a hacer churros. Eta txurroak egiten hasiko gara. Pieza hau txurroz egina egongo baita. Buztin pixka bat hartu. Zeramikan txurro esaten zaio honi. Oinarrian marka batzuk egingo ditugu. Unas grietas, unas marcas. Txurroa oinarrian itxatxi behar duguta. Luego le damos. Gero, barbotina jarriko dugu. Urarekin bustitako buztina da. Zeramikariaren itxasgarria bezalakoa da. Como el pegamento del ceramista se dice. Eta txurroa jartzen hasiko gara. Oinarri gainean jarri. Lo pongo aquí encima de la base. Eta batu egingo dugu. Erosoago lan egiteko, tornu txiki batean jarriko dugu. Eta txurroa kanpotik eta barrutik lotuko dugu. También el churro por fuera y por dentro. Marianek berak azaldu digu nola hasi zen zeramika lantzen. Pues lo aprendí en el taller que tenía... Emakume baten tailerrean ikasi nuen, hemen Gasteizen, Pinto kalean, Amparorenean. De Amparo. Han 3 urtez egon nintzen, arratsaldeetan joaten nintzen. Gero arte aplikatuen eskola zabaldu zuten, zeramika edo dekorazio espezialitateekin. Eta izena eman nuen. Lehenengo promozioa izan ginen. Guztira 5 urte ziren, eta arte aplikatuen titulua lortzen zenuen, nire kasuan zeramika espezialitatean. Entonces hemos puesto 3 filas de churros. 3 txurro errenkada jarri ditugu. Eta orain pieza errepasatu behar da. Izan ere, jarraitzen badugu pieza txurroz txurro egiten, baten bat oker balego eta ohartuko ez bagina, gero eluke konponbiderik izango. Beraz, 3 bueltatik behin, errepasatu egin behar da. Barrutik zein kanpotik. Se repasa por dentro y por fuera. Eskariak entregatzeko estresuneak kenduta, oso jarduera lasaigarria da. Aquí te estresas cuando... Eskaera bat iristen zaizunean estresatu egiten zara. Lana entregatzeko data jartzen dizutelako. Beraz, lehenengoan asmatu behar duzu.
Lan guztietan bezala epeak betetzeko dirata. Dena den, oso pozik nago eta lanean gustura ari naiz. Ikastera etortzen direnek esaten duten bezala, bakoitzak bere istorioak eta bere arazoak ditu. Eta hemen oso gustura gaude. Behin buztina lehortzen hasita, Marianek loreontziaren altuera finkatu eta pieza nahi duen testurarako prestuzten du. Hau loreontziaren hasiera izan da. Eta ikusi dugunez, txurroz txurro egina dago. Eginala akatsak zuzendu eta nahi genuen altuera eman diogu. Hala ere, altuera zuzendu egin behar dugu orain. Pieza tornuan ahalik eta gehien zentratu eta ertzak markatzen joango gara. Eta soberakinak kentzen. Orain, pieza lantzen jarraituko dugu, nahi dugun testura lortu arte. Loreontzi hau laua da, baina zimurra izatea nahi badugu, orain da unea. Pues ahora es el momento de hacerlo. Bost egunean lehortu ondoren, loreontzia prest egongo da labean negosteko. Tenemos la pieza seca. Pieza lehor dago, eta orain lixatu egin behar dugu. Oraindik ere zikinkeria batzuk dituelako. Eta leundu egin behar da. Lixatu ondoren, akabera honekin geratuko litzateke. Pieza hau labean sartzeko prest dago. Lehen egosketa izango da, bizkotxaketa esaten diotunik. Gogortasun honekin, soinu honekin eta kolore honekin ateratzen da labetik. Orain pintzelez esmaltatu eta labera berriro. Oraingoan temperatura handiagoan egosiko dugu, 1000 gradutan edo. Eta aukeratu ditugun esmalteekin aterako da. Los esmaltes que tú hayas elegido. Marianek esmalte mota ugari prest ditu. Proportzioak edo konposizioak zeintzuk diren, esmalteek kolore desberdinak ematen dizkiete piezei. Marianek bizkotxatuta dauden lanez betetako labea ireki du. Bueno, los hornos aprovechan. Labeetako espazioa ondo aprobetxatu behar da, argindarra garestia baita. Beraz, labean ahalik eta pieza gehien sartzeko moldatu behar dugu. Y aquí tengo el barro. Hemen buztin gorria eta loza esmaltedunak ditut. Eta orain, lasai atera ditzakegu. Pieza hauek ikasleek eginak dira. Nik ez ditut egin. Son piezas de alumnos, Marianen jarduera nagusietako bat irakastea da. Pieza hoietako batzuk ikasleenak dira, lantegian bertan hartzen baitituzte eskolak. Cuando se empieza, pues hay como unas bases. Hasieran, jarraibide batzuk bete behar dira zeramika lantzeko, baina gero bakoitzaren sormenaren arabera nork bere hildoa lantzen du. Nik pieza batzuen argazkiak bidaltzen dizkiet, zer egin nahi duten ikusteko, eta hortik aurrera haien proiektura egokitzen naiz. Que se vayan a llevar, entonces yo me adapto. Lan eskarietako asko aurretia zenkargatu behar dira. Eso, aparte de la parte docente. Eskolak emateaz gain, loreontziak eta lore oinarriak egiten ditut 2 loradendatarako. Nire gustuko lanak egiten ditut, baita enkarguz ere. Enkarguak jasotzen ditut, ezteietarako, opariak egiteko. Batzuetan, jendeak pieza ondatuak ekartzen dizkit, eta nik konpondu egiten ditut. Beste batzuek, euren armarriak egitea eskatzen didate. En donde fuera, pues yo le hago el escudo. Marian, gure gaurko protagonista, esperientzia handiko zeramikaria da, eta pasioz bizi du bere jarduera.
Apata monasteriok, Aspek eta Arrazolak osatua, Atxondoko aran zoragarrian bi jarduera izan dira nagusi beti, abeltzaintza eta artzaintza. Arrazolan, Anboto miresgarri eta bikainaren oinetan, Egoitz Aspek, herri honetan bertan jaioak, abeltzaintzatik bizitzeko erabakia hartu du. Ekoizten duena, Anboto azpi izenpean merkaturatzen du, eta Euskal Herriko mendiko zaldiekin, ardiekin, behiekin eta ahontzekin egiten du lan. Dekote hemen Arrazolan bizinaz eta dekote ganaua da kortak Arrazolan bertan. Nik egiten dut saltzen duaz bilotxak eta antzkumeak, da gero bai txalan okela paketetan 5 kilo pakete. Eta gero bai dekote bihorrak mendikoak. Egoitz duela urtebete pasatxo hasi zen jarduera honekin, bokazio hutsez. Lantzen eta gozatzen duen abeltzaintza eredua estentxiboa da guztiz. Ni sartu nintzen hemen abenduen 2023-en, eta egon nintzen tailerrin lanien, baina erakin nahen bietako bat aukeratu behar nabela, gustoko neko nau, zelan ez dagoen jenteri honetan hasi nintzen lanien. Egoitzen etxean ez ziren abeltzaintzatik bizi, hala ere animaliak zituzten. Eta berak oso ondo pasatzen zuen hoiek zaintzen. Gure etxien txikitatik egon diez animaliak, osabak eta etxike bai aukizo zen, eta gaien daben kurso bat ganaderiakoa lorrakin, lezaman, eta horre gaitik, eta gero jentie bai laguntzen doztanakin eta hola nik ezin. Gauean, Egoitzek ardilatxak artegian sartzen ditu arkume txikiekin batera, eta goizean, inguruko zelaietan askatzen ditu berriro. Gutxi barru aske ibiliko dira. Arrazola zeharkaturik, Egoitzek hurbileko lursail batera eramandu hartaldea. Gabetan iluntzizen 7 bueltan sartzen duen barrura, ontxe azarotik aprila bitartien bihotzak jaioten dozen bitartien, eta goizetan kanpora. Gero apiriletik azaro hasiera arte kanpoan kontinua. Ardilatxak ez ezik, Manes arrazako ardiak ere baditu. Arraza hau oso zabalduta dago Ipar Euskal Herrian, eta Egoitzek 35 buru erosi ditu. Ardi hau korralean dago duela 2 egun kumea izan baitzuen. Honek ez duaz ataraz egun 2 bakarri dekiez, eta 3-4 egun dekarte ez duaz ataretan kanpora. Arraza hau oso ondo dator lursailak garbitzeko. Adar luzeengatik erraz identifikatzen zaio. Aurrazia da arraza Manez, iparralden egoten da asko, eta aurten ekarri duaz, ezatoztie gogorra dezela mentirako, da partuan be ona da, ez tekoelako problemik. Hone latxakin desberdintzeko adarra ondize dekiez, eta gorputxez be bastante fuerti ediez, da basorako tamaino polita eki. Etxetik gertu dagoen larre batean, behiek eta Manes ardiek leku bera partekatzen dute. Behia belburu gehiago dituzte, 40 bat, baina orain basoetan dabiltza, Anbotoko gailurretik gertuago. Abere menditarrak dira oso, eta Piriniarrekin gurutzatzen ditu. Nik dekote kasin arrazia, mestizoa asturiana del Vallekin, da hori nabil mezkletan Pirenaikoekin, okela txala loditxekoa pisu gehiago hartzeko. Da honek aurraza dekot, urte oso egiten da belako kanpoen, da partuan eta be onak, eta beti egiten da, urtero egiten da umia.
Egoitzek 28 hektarea lur ditu, guztiak alokairuan, eta herri larreak irekitzen dituztenean, abere guztiak igoko ditu mendira. Arrazola 300 metroko altueran dago, Anboto 1300 metrora, eta Udako larreak 900 metrora. Behien patua Oñatiko Zubillaga hiltegian amaitzea da. Utxean ontziratutako haragi loteak atxondoko jatetxeetan eta partikularren artean saltzeko dira. Bai, honek egoten direz maietxe ekaina inguru arte hemen behian, eta gero noviembre arte joeten direz mendira, Anboto mendira komunaletako terrenetara. Garrantzitsua da, korta lana pizka gutxi hau da neguan, eta eure kortan sufrido egiten dabe, da kanpoen gusto, nire ustez gusto egoten diz. Da holan landanak urteo zuen egoten diz garbi. Igual neguan apur bat zulotzen da landa, baina bestelan ez teki arazorik. Hauntzetako asko azpigorriak dira, autoktonoak beraz, eta iristeko zaila den leku batean bizi dira. Ia urte osoan aske bizi dira. Egoitzek 55 hauntz ditu. Nire hauntzen raza tipoa nik ez dut behitzen raza hauntzetan, diez azpigorri mestizuaz, eta bueno, nik hauntzetin topeta dutena da, umia itia urtian behin, eta dekuaz hauntza basuak garbi baltetxa. Antxumeak eta arkumeak inguruan saltzea, beiki loteak ontziratzea eta mendiko zaldiak bizirik saltzea dira Egoitzen abeltzaintza ustiategiaren irteera komertzialak. Nik hauntzekin ardiekin moduan egiteot benta direkta salmenta zuzena egiteot hauntxumeekin eta jentiak gusto hartzen dugu hauntxume. Duela hilabete gutxi, Egoitzek esi virtual bat jarri zuen hauntzak kontrolatzeko. Lepokoei esker, haien perimetroa mugarritzen du. Honek hemen ikusten izan koiara diez baiago virtual, ni mobiletik ipitxo txiete zerra zintotan goti nahi duazen, eta ez diz martxetan. Da honekin lortxot gehiago terrenua askoz behobeto garbitxe. Egoitzen abeltzaintza eredua erabat estentsiboa da eta mendiak zaintzen laguntzen du. Sasiak garbitzea eta basosuteak ekiditea abeltzaintzaren onura ugarietako bi baino ez dira. Nik hauntzen estensiboan ibiltzen duaz, holan urte osoan ziar dabiz terrenua garbitzen, eta holan ez da zikintzen terreno asko. Da bakarri gabetan egoten diez barruen, baina bestelan denpora zuen kanpan. Egoitzen kasua sektore zahartu baten erreleboaren adibide bikaina da. Abeltzaintzarako duen grina eta bokazioa aurkezpen txartelik onena da dudarik gabe.